zer zan Antongo mesea? Mesena, bueno, niretzako esan zan, Bilbon bera bakarra. Mesara euskeraz bera bakarra. Zan mesea euskeraz? Mesara euskeraz, bai. Lehenengo mesa, zabaldu zan, agoz, jenten artien, da taldea, dantzarien taldean, eta auta bestie, eta bueno, esan zan arrakasta handia, Jose Antonio Retolaza. Jose Antonio Retolaza, izin zen lehenengo mesea euskeraz, emone. Hori gero egin zan segiduen? Bai, hori jarraian, etorte zan asteburu guztietan Madriletik. Bera Madrilen egoan? Bai, Madrilen egon zan. Eta bere gauzea izin zen, mesa hori euskeraz ipintea, ala Don Claudiona. Don Claudio zer dan, zezan parrokoan? Parroko esan, bai, bera zan agintarian, eta eskerra berari. Egon zan mesa hori izan zan emoteko beste leku batzuetan Bilbon, eta danak ezetxa, eta azkanien Don Claudio eza eban baietz eta... Eta orduen lehenengo horretatik azite, gero segiduen egoten zan. Segiduen. Da, Bilboko jente euskal salea eta hori batzeko leku esan. Bai, han alkarten ginen denporaretako gehienak. Gehienak egoten ginen. Gogoan dauka, hainbeste personaje eta denporaretakoak eta... Nortzuk kasureko edo... Terre Rotaetxe eta Julita Barrojalbiz eta Carmen Legoñi eta bar, hor danak. Horre dana ziren, edo dantzataldekoak edo ikastolako sortzaileak. Mundu hori zan. Dantzataldea zein zan? Dantzataldea Dindirri uste dozala.